Eta gaurkoan hezkuntza kontuak izanen ditugu mintzagai, proiektu linguistiko baten inguruan hitz eginen dugu, zehazki aurten egin behar duten mintegi baten inguruko horretaz hitz egiteko, hementxe dugu Nafarroako ikastolen elkarteko hizkuntz proiektuaren arduraduna. Eta Jaso ikastolako irakaslea Unai Arellana, arratsaldean eta ongi etorri. Kaixo, arratsaldean. Azaldu guzu zer da proiektu linguistiko hau, noiz sortu zenuten eta zergatik ikusi zenuten horrelako zerbait egiteko beharra? Bueno, berez, proiektua orain dela urte batzuk sortu zen ikastolen elkartean, ez bakarrik hemen Nafarroan, baizik eta Euskal Herri mailako proiektua da. 2000 urtean hasi zen proiektua berez, eta orduz geroztik 11 mintegi, 11 gai landu ditugu. Berez proiektuaren helburua da, ikastoletan pasatu ginen elebitasunetik eleaniztasunera eta hizkuntzen trataeran hor badago zeregina eta hizkuntz proiektuaren helburu nagusia da, hain zuzen ere, hizkuntz trataeraren inguruan horretan lan egitea eta horri fundamentu bai hartzea eta gauzak berritzea eta barrez. Aipatu diguzu, 2000 urtetik mintegi dexente landu dituzuela, zeintzuk izan dira hola batzuk laburbilduz egin dituzuenak? Batez ere, bere garaian oso murgilduta egon ginen kurrikulumarekin, badakizue ikastoletan guk eredu propioa izateaz gain material propioa ere badugula, eta material horrek hizkuntzaren trataeren ere behar zuen bere trataera ere bai, eta horretan aritu ginen zenbait urtez. Familiekin ere egin izan ditugu gauza dexente, ez bakarrik familiekin, baizik eta ikastoletako arduradunekin, gero ikastoletan familiekin lan egiteko. Gelatik at ere jarri gara askotan, aisialdiko kontutan, eta beti helburua da hizkuntzen trataera eta bereziki kasu askotan euskararen trataera eta euskararen erabilera. Nola tratatu duzue eleaniztasun hori, ez? Aipatu duzu elebitasunetik eleaniztasunera pasa zaretela, gainera gaur egun horrek sortzen duen gatazkarekin Nafarroan gutxienez. Bai. Nola? Guretzat ez da gauza berria, ez? Guk ja 89an egin genuen saltoa nik esango nuke eleaniztasunera, orduan hasi ginen Elinetz proiektuarekin, orduan hasi ziren lehenengo ikasleak 3 urteko gelan edo 4 urteko gelan esan da ingelesa ematen. Beraz, guretzat ja gai zarra da eta nik esango nuke eskarmentua izan badugula horretan, ez? Garbi ikusten dugu eleaniztasunak ez duela ezer kentzen, izatekotan gehitu egiten duela, ez? Euskarari ere ez diola kentzen, izatekotan gehitu egiten duela, baina hori bai, horregatik esaten nuen, hizkuntzen trataera behar bezala bideratu behar da, hain zuzen ere euskarari kalterik ez egiteko eta hizkuntzetan ere oreka hori ere lortzeko, ez. Zergatik uste duzu sortzen dela inbeste zalaparta, eleaniztasunaren inguruan, batez ere euskara hor erdian dagoenean? Hor gauza asko nahastu egiten dira, ez. Esan behar da mundu eleanitzean bizi garela, elebakarrak direnak gizarte honetan eta Europako edozein herrialdetan, munduko edozein herrialdetan elebakarra izatea oso gauza arraroa da, badirudi, ez dakit, hemen elebakartasuna izan beharko lukela normaltasuna, baina ez da egia, berez elebitasuna edo eleaniztasuna da normalena, hori da bidaiatzen duzunen eta aurkitzen alduzun errealitatea, eta orduan ez dut oso ongi ulertzen zergatik hainbeste zera, ez. Bai egia da, gurean euskara dugula hor tartean eta batzuek eta besteek hori beste modu batean edo modu ezberdinetan uler dezakete, ez. Guk behintzat garbi dugu ikastoletan beti esaten dugu, gainera euskaldun eleaniztunak ezin nahi ditugula, hau da, euskara dela gure erroa, gure funtsa, gure sustraia, eta hortik abiatuta eleaniztasunera, ez. Eta bide hori aspaldin hartua dugu. Euskararekin zuzenean erlazioa duen mintegi antolatu duzue aurten, bigarren hezkuntzan euskararen erabilera aztertuko duzu, ez? Bai,
Bai, mintegi horretan. Horretan ere, euskarari buruz hitz egiten dugunean, egia da, eta nik esango nuke euskalgintza munduan bolo-bolo dabilen gaia dela, ez? Egia da euskararen biziberritze prozesuan aurrera egin dugun heinean, euskararen ezagutzak gora egin duela, bai, eta hori gauza jakina da, eta hor daude datuak, ez? Baina bestalde euskararen erabilerak gutxuneak izan baditugu, ez? Eta, horri heldu nahi izan diogu mintegi honen bitartez, hori ukatzeak ez du ezer ekartzen eta uste dugu horri heldu behar zaiola, eta guk eragin nahi dugu gutxienez gurea den esparru horretan eta gurea da ikastola, ez? Urteak eman ditugu horretan, baina iruditzen zitzaigun bigarren hezkuntzari dagokionez behintzat, DBH eta batxilergoko ikasleei dagokionez, hor, buelta bat eman behar zitzaiola gaiari, eta horretarako diseinatu dugu oraingo mintegia, eta horrari gara irakasle, zuzendari eta hezkuntza proiektuko arduradunen artean gaiari bueltak ematen eta hurrengo ikasturteari begira ekintza plana osatzen edo. Jakina da, ez? Ezagutza aldetik, bigarren hezkuntzan, gaur egun nola egonen den egoera, baina niri tokatzen zaidan aldetik behintzat, jende askok euskera badakigu, baina ez denek ez dute erabiltzen, ez? Euskara ezakit hori gaur egun aldatuz joan den, gehiago erabiltzen den, ala ez? Agian zehazki horregatik bururatu zitzaizuen mintegi hau garatzea? Bai. Egia da, gizakiok orokorrean badugula oso memoria mugatua, ez? Esaten dugunean, eske nire garaian gehiago egiten genuen, ez? Ikastola barruan edo kanpoan edo. Eta hain zuzen ere, galdera horri erantzuna eman nahi genion guk, ez? Egia da benetan orain gutxiago egiten dutela euskaraz gure ikasleek gela barruan edo ikastolan, gelatikat, horri da pixkate heldu nahi dioguna, ez? Eta datuak ikusita, esate baterako Euskal Autonomia Erkidegoan Arrue proiektua badago, eta Arrue proiektuan egin dutena da, euskararen erabileraren inguruko azterketa bat da, eta hor ondorio batzuk atera dituzte. Ondorioetako bat, Arrue proiektu horren ondorioetako bat, da, hain zuzen ere, erabilerak gora egin duela. Euskal Autonomia Erkidegoan ikerketa horretan sartzen dira euskaraz ikasten duten ikasle guztiak, Euskal Autonomia Erkidegoan, guztiak dio denean, D ereduan dauden guztiak, bai? Eta beraz, datuen arabera behintzat, erabilerak gora egiten duela ikusten da, ez? Baina egia da bestalde, hutsuneak izan baditugula, eta ikastoletan, eta gela barruan, eta ikastolatik at noski, erabilera, eskasa dela kasu batzuetan, ez? Batez ere, zonalde soziolinguistiko ardaldunetan, eta hor eragile asko daude, asko, baita guk kontrolatu ezin ditugunak, baina guri gustatuko litzaiguke, gure ardurapean dauden horiek behintzat kontrolatzea eta ikustea hor zertan hobetzen aldugun, ez? Ze helburu bete nahi dituzue mintegienekin? Helburua da, alde batetik, mintegiak baditu bi fase edo. Lehenengoa da diagnosi fasea edo, hau da, ikusi nahi dugu ea benetan zertan ari diren gure gaur egungo ikasleak, ari gara hitz egiten DBH-eri buruz eta batxilergoari buruz, eta ari gara hitz egiten, eta hori importantea da, gela barruari buruz, ez gelatik kanpo. Eta horretarako, gonbidatu genituen lehenengo saiora ikastoletan ikasitako ikasle ohiak. Ikusi nahi genuen ea beraiek nola ikusten duten gaia, ea beraiek nola gogoratzen zuten ikastoleko garaioura, ez? Eta ea, beraien aldetik guk zei jasotzen genuen, ikusten genuelako hor pista batzuk ere egon daitezkelako, ez? Eta horretaz gain, ikerketa, xume bat edo bideratuko dugu Nafarroako eta Euskal Herriko gainontzeko herrialdetako ikastoletan, eta ikerketa horretan batez ere neurtuko duguna da erabilera gela barruan, eta gero, beraiekin landuko dugu soziolinguistika alorrean nahiko zabaldua dagoen hizkuntza autobiografiaren gaia, eta hor lanketa berezi bat egingo da beraiekin, baina luze izango litzateke hori dena azaltzea bai. Ze hausnarketa atera zenituzten ikasle horiekin egindako mahai inguruan?
Nola gutxe egin zenuten? Bai, duela 2 aste okerrez banaiz, elkartu ginen Nafarroko ikastolen elkartean, gonbidatu genituen, lehen esan bezala, ikastoletan ikasitako ikasle ohiak, eta oso harrera ona izan zuen, bertan bildu ginen ikastoletako DBH-ko batxilergoko irakasleak, hizkuntz proiektuko arduradunak ikastoletan, zuzendariak ere bai, eta ondorio batzuk behintzat atera ziren, ez? Garbi ikusten zuten ikasle ohi hauek guk garbi ikusten dugun bezala, hor 3 estamentutan edo lan egin beharko genukela, ez? 3 estamentu edo 3 eremu finkotan, eta horiek dira gurasoak, ikasleak eta irakasle langileak, bai, 3 horiek. Eta horietan, oraindik gauzak egin daitezkela, ez? Esate baterako, gurasoei begira, mahai inguruan parte hartutako batek aipatzen zuen, ez? Bere ustez, bere garaian ikastoletara sartu ziren gurasoiek izan zutela nolabaiteko bizi esperientzia bat ikastolan, ez? Eta ikusten zuela berak, akaso gaur egun sartzen diren horiek, berriak diren horiek, ez dutela horrela bizi, ez? Beraindako ez da bizi esperientzia bat. Eta hori berreskuratu behar genula, egia da, egoera aldatu dela, gizartea aldatu dela, eta hori ere normala izan daitekela, ez? Baina berak zioen, beraiek sentitu behar dutela ikastolatik haratago dagoen proiektu baten parte direla, ez? Eta hori guretzat ere importantea da. Gu saiatzen gara gurasoekin esate baterako azken urteotan soziolinguistika kontuak eta lantzen beraiekin, soziolinguistikan ahalduntzeko, enpoderatzeko, ez pixka bat, ez dutelako zergatik jakin behar, ez dakit, zer den diglosia edo zer den hizkuntza gutxitua edo zeri deitzen diogu eleaniztasuna, ez? Eta hori importantea iruditzen zaigu dela, batez ere beraien hizkuntza jarreraren bitartez, beraiek eragiten dutelako beraien seme-alaben euskararen erabileran, bai? Eta hori ikastoletatik garbi azaltzea eta beraik lan egitea oso importantea dela iruditzen zaigu gurasoei begira. Eta gero, geratuko lirateke beste 2 alorrak, ez dakit luzatuko nintzateke, baina... Lasai, azaldu nahi baduzu. Besteak, gurasoak dira guretzat oso parte importantea eta gainera izango nuke 21. mendeko ikastolak hori izan behar duela oso garbi, ez? Ezagutzan aurrera egiten dugun heinean erabileran eragin nahi badugu gurasoekin lan egin behar dugu oraindik gehiago, ez? Bestalde irakasleak eta langileak. Irakasleen aldetik mahai inguruan parte hartu zuen ikasle ohi batek esaten zuen bere garaian gela barrua adibidez, euskararen lurraldea zela, ez? Zalantzarik ez egoen horretan eta nolabait ere eremu sakralizatu zen euskararen dako eta inork ez zuen kolokan jartzen, ez? Aldiz gaur egun, hori ez da hain horrela eta guk ere gure hutsuneak ikusten ditugu, eta berak zioen ikasle ohi honek esaten zuen bere ustetan mintzat bazela nolabait ere irakasleak estatua galdu duen heinean, euskarak ere galdu duela bere presentzia gela barruan, ez? Berak esaten zuen, hizkuntzan ere autoritate printzipioa ere importantea dela, autoritatea beti ere errespetuan eta ikaskuntzan oinarritua eta bar, bai? Baina egon behar dela nolabaiteko errespetu bat komunikazioari begira, bai? Eta, ikasle ohi honek horrela sentitzen zuen, eta, nik ere esango nuke horrelako zerbait egun badagola, ez? Irakasleen maila berean jarri den momentuan, hor ere hizkuntzarena ahuldu egin dela, ez? Eta, lagun batekin bezala nik hitz egiten badut irakaslearekin, zergatik ez irakasleari ere gaztelaniaz, ez? Tarteka. Eta hor badugu gure eztabaida eta horri buelta eman beharko genioke. Eta gero, aipatzen zuten mahai inguruan ere ikasle horiek euskarak behar dituela metro karratuak irabazi, ez? Osea, gela barrua behintzat ezin duela galdu euskarak, ez? Ze gelatik at zer dagoen badakigu, gelatik at ze zailtasunak dituzten gure ikasleek eta guk geuk euskaraz bizitzeko badakigu, beraz, gotortu dezagun behintzat gela barrua hor, euskaraz aritzeko
aukera izateko eta hor euskarak bere garapena behar bezala emateko, ez? Eta gero ikasleak, ez? Gurasoak, irakasleak, langileak, ikasleak, ikasle hoiek aipatzen zuten ere bai, gaur egungo ikasleek jakin beharko luketela euskararen atzetik zer dagoen, ez? Eta euskararen mundu horretan edo horren atzetik zer dagoen, eta euskarak zer ekartzen duen oraingo gizartera, Nafarroako gizartera, eta mundura zer ekartzen duen, ez? Eta hori askotan zaila da transmititzea, baina bere ustez behintzat, edo beraien ustez, horretan erlajatu egin gara kaso ikastoletan eta gizartean orokorrean, bai, pentsatuz, badoa euskararen bizi berritzea horrera eta horre agian erlajatu egin gara zenbaitetan, ez? Eta horretaz gain eta bukatzeko ikasleekin egia da bestalde, gure garaian edo, hor zeuden, euskaraz disfrutatzeko zeuden aukeren artean, bi ziren euskaraz eta lau edo bost ziren gaztelaniaz. Baina gaur egun euskaraz dituzu, 10, 12, baina beste hizkuntzetan dituzu, 100, edo milaka. Orduan, zentzu horretan ere globalizazioak eta internetaroak eta gauza oso onak ekarri ditu noski, baina euskararen aldetik euskararen produkzioa azalarautu den bezala, beste hizkuntzetako produkzioak ere hor daude, ez? Eta gure ikasleek hori kontsumitzeko eta horrekin disfrutatzeko aukera ere badute. Orduan, horretan ere badugu gure erronka. Oso, mintegi honen barruan nortzuk zaudete lantaldean? Mintegian berez, ikastoletako hizkuntz proiektuan, beti denik Euskal Herri mailan ikastola bakoitzak badu bere hizkuntz proiektu taldea, eta hor ikastola horretako irakasle batzuk elkartzen dira, eta badago hizkuntz proiektuko arduraduna. Eta orduan, mintegi honetan bereziki hizkuntz proiektuko arduradunak ekarri ditugu, ikastoletako arduradunak, baina horretaz gain badira DBH eta batxilergoko irakasleak eta zuzendaritza taldeko kideak ere bai. Beraz, zabaldu nahi izan dugu, ze iruditzen zitzaigun hor talde handia osatu hartzala, eta etorkizunean akaso oraindik gehiago zabaltzeko asmotan. Momentuz nun jarri duzue praktikan mintegi hau? Berez, mintegiko lehenengo saioa izan genuen orain dela 2 aste, hemendik hilabete batera, martxoan edo, 2. saioa izanen dugu, eta hortik aterako dana, hurrengo ikastertuan jarriko dugu abian Nafarroako eta gainontzeko, Euskal Herriko gainontzeko ikastoletan, ez? Lehen esan dudan bezala, lehenengo saio honetan diagnosia egin dugu, guazen ikustera nola gauden, ea egia den guk dugun pertzepzio hori, ez? Eta 2. saioaren helburua litzateke, hau kontuan izanik, guazen ikustera nola hobetu, ez? Nola hobetu diot, ze horretan ere importantea da ez ibiltzea beti autoflagelazio permanente horretan, ez? Egia da, eta hori adibidez lehen aipatutako arrue proiektuan aipatzen da, ikastolak, hezkuntzak orokorrean asko egin duela euskararen normalizazioan, bai? Asko, eta batzutan hori ez dakit galestar batekin hitz egiten bazaude edo galeseko errealitatea konparatzen baduzu, galestarra izan daitekeelako euskararekin nahiko erlazio zuzena izan dezakeen hizkuntza, erabilen aldetik eta gurean lortu duguna oso handia da, eta esango nuke Europa mailan eta mundu mailan garela aitzindari eta garela eredu, ez? Beraz, guretzat klabea dugu, bai ikastoletan, gela barruan, eta ikastola barruan orokorrean, baina klabea ikusten dugu eta ere gelatik at, ez? Gizartean orokorrean. Eta, horre hizkuntza politikak eta administrazioak egin dezakena asko da. Eta, iruditzen zait batera egon beharko genukela, bai hezkuntza eta bai administrazioak egin dezaken lan horretan, ez? Eta galderari erantzunez, berez, mintegian sortuko duguna edo ekintza plana hurrengo ikasturtean jarriko dugu martxan. Gure helburua da, lehen esan dudan bezala, batez ere gela barruan irakasleek estrategia batzuk garatzea euskararen erabileran modu positiboan eragiteko.
Eta horretaz gain gustatuko litzaiguke, eta horretan ari gara jadanik, gurasoekin ere, lan zabal bat irekitzea eta gainera lan mota ezberdinak aztertzea eta bideratzea euskararen erabileran ere eragiteko gurasoen aldetik, ez? Oraingoz praktikan jarri duzuenak zer nolako harrera izan du? Bueno, momentuz jarri duguna praktikan izan da besterik gabe orain ari gara gela barruetan erabilera neurketak egiten ikastola ezberdinetan eta orain ari gara baita ere hasi gara ikasleekin hizkuntza autobiografiak lantzen eta horrek adibidez izan du oso harrera ona eta irakasleek oso ongi baloratu dute, baita ikasleek ere hortik gauza asko atera daitezkelako, ez? Hizkuntza autobiografia diogunean, soziolinguistika munduan nahiko zabaldua dagoen ideia da, ez? Eta laburbilduz ideia litzateke, ikasle bakoitzak kontatu behar duela modu baten edo bestean bere hizkuntza autobiografia, ez? Bere arrobasoetatik hasita, gutxi gora bera, eta orain arte berak zenolako prozesua bizi izan duen bere bizitzan hizkuntzarekiko eta hizkuntzekiko, ez? Eta hortik, laugarren mailako ikasleekin egiten baduzu, DBH-ko laugarren mailako ikasleekin edo batxilergoko ikasleekin, aukera handia ematen duzu, hausnarketa polita egiteko eta euskararen erabilerari dagokionez, euskararen erabilera beste modu batez ere ikusteko, ez? Izateko, euskaraz hitz egin behar dut eta listo, baizik eta ikasleak bere hausnarketa propioa egiteko eta ikusteko hizkuntza eta hizkuntzak bat baina gehiago izango du bere autobiografia horretan, zenolako pisua duten eta berak nola bideratu nahi duen bere autobiografia propio hori, ez? Ezagutzaren igoera antzemango da, ez? Noski ezagutzaren igoera, eta gainera orain dela gutxi Nafarroa mailan ateratako datu soziolinguistikotan igartzen da hori, ez? Ezagutza maila igo dela, zorionez, eta nik esango nuke etorkizun hurbilean ere ezagutzak gora eginen duela, eta noski horrek erabileran ere badu bere isla, ez? Guk garbi ikusten dugu erabileran gauza asko hobetu daitezkela, baina lehen esan dudan bezala. Orain artekoa ere ezin dugula bazterrean utzi, ez? Ikusi behar dugu nondik abiatu ginen herri honetan, ez? Hizkuntzari dagokionez, non gauden orain, baina ikusi behar dugu baita ere etorkizunean nora joan nahi dugun, ez? Batez ere erabilerari begira. Eta, horretan gabiltza, kasu honetan ikastoletan, baina nik esango nuke horretan gabiltzala orokorrean euskalgintza munduan, ez? Oso nahi oso interesgarria kontatu diguzun guztia, ea ongi joaten den mintegi guztia, eta gonbidatuta zaudete berriz ere Ixalban nahi duzuenean parte hartzea. Mila esker zuen. Eskerrik asko.